Beno, ekuazioak apurka ulertzen goazenez, orain ikusiko dugu ekuazioak nola erabiltzen diren problemak ebazteko. Orduen, problemen enuntziatuetan, buruketak ikusten ditugunean, problemen enuntziatuetan elementu ezagunak, datuak izango direnak, eta elementu ezezagunak aurkituko ditugu. Datuak eta ezezagunak era algebraikoan kodetzea eta berdintza baten bidez erlazioan jartzea lortuz gero, ekuazioa eraikita izango dugu. Ekuazioa ebatziz, ezezagunen balioak lortuko ditugu. Soluzio hauek problemaren testu inguruan interpretatu eta frogatu beharko ditugu amaieran. Goazen ikustera adibidetxo bat. Demagun, hipermerkatu batean, garbigailuen eskaintza dago gaur. Hipermerkatu batean, garbigailuen eskaintza bat dago gaur. Eskaintzaren erdiak goizean saldu dira, eta herenak arratsaldean. Guztira, 20 unitate baldin badira, saldu direnak, zenbat garbigailu eskaini dira? Bueno, goazen apurka. Orduan, identifikatu problemaren elementuak ezezagunak era algebraikoan adieraziz. Orduan, esan digute, garbigailu eskaintza baten erdia goizean saldu dela, herena arratsaldean, eta horiek guztia saldu direnak guztira direla 20 unitate. Orduan, goazen apurka. Eskaini diren garbigailuak, ez dakigu zenbat diren, X deituko diogu. Eskaintzari, eskaini diren garbigailuei deituko diogu X. Beraz, erdia goizean saldu dira. Orduan, goizean saldu dira X zati bi, eskaini direnaren erdia. Eta arratsaldean herenak, beraz, atxaldean saldu direnak dira X zati 3. Ditugu ja identifikatuta agertzen diren datu guztiak ezezagun batekin, Eskaini diren garbigailuak X ezezaguna X deituta, Orduan, esaten digute, goizean saldu direnak guztira 20 unitate saldu direla, orduan, goizean saldutakoak, orduan, egin behar duguna da jarri behar ditu erlazioan, berdintza baten bidez, elementu ezagunak eta ez ezagunak. Orduan, gutakiguna da, goizean saldutakoak gehi arratsaldean saldutakoak guztira direla 20. Orduan, badakigu ere, Xen bitartez, goizean saldutakoak direla X zati bi, gehi arratsaldean saldutakoak X zati 3, berdin 20. Badaukagu, erlazio batean, hasieran planteatutako buruketa beraz. Orain, besterik gabe, egin behar duguna da, X hau askatu. Orduan, ekuazio hau ebazteko, egiten genuena zen gogoratzen bazarete, izendatzaile amankomuna jarriko dut bekalde guztian, hau ez dut azalduko, aurretik azalduta daukat, orduan izendatzaile amankomuna 6 denez, 6 zati 2, 3, eta gero kenduko dut izendatzaile guztiak, kenduko ditut orduan. 6 da, 2 eta 3-ren arteko izendatzaile komuna 6. Orduan, emekate, 6 zati 2, 3, 3 bider 2, oza, 3 bider X, 3X. 6 zati 3, 2 bider X, gehi 2X. Tamen, ez daukaden ez ezer, 6 bider 20, 120. Eta beko 6 guzti horiek izendatzailekoak kendu ditzazket. Beraz, hau geratzen zait. Hau askatuz, 3X gehi 2X, 5X, berdin 120. Eta orain, X askatuz, 5 biderkatzen dagoen ez Xi, bestaldera, zatitzen pasatuko da. 120 zati 5. Beraz, X berdin 24. 24 hau zer da? 24 da, gure X, eta gure X zer zen? Jo behar dugu, hasierako datuen planteamendura. Eskaini diren garbigailuak, beraz, eskaini diren garbigailu kopurua dira 24. Eta azkenengo pauso bat, geratzen zaigu egitea, interpretatzea, emaitza hau, gure enuntziatuan aber zuzena den. Horretarako, soluzioa, berez, badakigu dela, ondo badago, salgai jarri diren garbigailuak 24 direla, baina konprobatu behar dugu. Nola konprobatzen dugu? X dagoen lekuan 24 ordezkatuta, nire planteatutako ekuazioa bete beharko luke. Orduan, X dagoen lekuan 24 ordezkatuko dut. 24 zati 2, gehi 24 zati 3, zenbat emate dut honek? Honek 20 eman behar dit. 24 zati 2, 12, 24 zati 3, 8, 12 gehi 8, 20. Beraz, ondo dago, ze 20 eman behar zuen. Hauze ditzateke,
problemak ebazteko prozeduraren adibide bat. Orain, planteatzen dizuet, jarraian, etxeko lan moduan, ondoren agertzen diren 3 problema hauek zuen kabuz etxean egitea. Eta jarraian, jarriko dizkizuet problema hauen soluzioa edo problema hauek ebatzita. Baina ikusi gabe nahi dut 3 problema hauek egitea zuen kabuz, eta gero zuzenketa ikustea eta zuzenketa ikusita zuek kuadernoan egin duzuena zuzentzea. Eta ez bazarete kapaz egiteko, begiratu zuzenketa eta kuadernora pasa eta saiatu ulertzen. Bale? Orduan, zuen kabuz. Baina, orain jarraian, gelditu bideoa eta zuzenketa ikusi gabe, zuen kabuz egin. Gero, bideoa jarraitu eta zuzenketa ikusi. Hau litzateke lehenengo problema, bai? Planteatzen den, bigarren problema. Zuen kabuz, begiratu eta ulertzen duzuen. Hau litzateke hurrengo problemaren soluzioa. Zuen kabuz begiratu eta egin duzuena zuzendu. Eta hau litzateke azkenengo problemaren soluzioa. Konparatu zuek egindakoarekin eta saiatu ulertzen eta okerren bat egin baduzue zuzendu. Beno, hau izan da guztia problemen inguruan.